ba oso ondo, batez ere oso pozik eta kriston zama gainetik kendu dudanaren sentsazioarekin. Gutxiago pixatzen dut, <laughs> astelenetik ona, bai. Ba, kontrol hori, ez, zure bizitzaren gain daukaten kontrol hori denbora guztian guztirako, nire nere bizitza eta baita nere alabaren bizitza kontrolatu izan dutenaren sentsazioa iku dut, bai, lehenengo hiru urteetan, baina az, batez ere azken urte honetan, pf, eta hori gainetik entzea, legedi espainolak edo, bai, bai mentzen du e, ama izatea, baina gero ez du bai mentzen, batez ere hiru urte betetzen dituztenean, e, egoera duin batekin jarraitzea izaten ama. Badirudi, 0 hiru bitartean izan zaitezke ama, eta irutik aurrera, ze gertatzen da. Emakumeak, historia honetan, ze paper duten, ez, dugun, ez, zaintzale bezala, ze soporte lan egiten duten emakume guzti, amona eta diren guztiak, eta amak diren guztiak, eta bikote diren guztiak, ez? ze zaintza papera, eta monak manduen karga aurte guzti honetan bai izan da, uste dut hori ikusi dela, ez? Eta jende guztiak ere aitortzen duela, ez? E, amonaren pf, bai, eta gaina hori tokatu zaiola, berak ez du aukeratu, inongo ez zenide papera, ez du aukeratu, ez gero ez, gertatu zenaren papera ez ere, eta horregon da, kaioa ematen, daramagu kide pila batek, bai aitona amonak ikusi gabe urtetan, eta batzuk ja, amak eta aitak ere bai, ez? Eta edo agurtu gabe e, hil eta agurtu gabe geratu diren kideen kasuak ba, oso larriak, ja, ez? E, Osea, aitortza, bai, euki omen dut, ze ninen goen hor, e, alkoendazeko pixu horretan, kobriendo una plaza de violenzia de género. E, Madrileko komunidadetik ere aitortu zidaten, gutun bat eman zidaten, eta ez dakiz, aitortzen zutela, violentzia de genero, epaiketa ere, izarren egoraren, epaiketa ere bideratu dute por un juzgado de violencia de genero, vale. badirudi aitortza hori bai dagola, baina gero, oza, nere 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 Osa, nire erreparaziorako, nire prozesurako, nire osasunerako, nere boteretze Osa, so, guzti honek zerbait ekarri bat du, ez? Ba hori, izua, beldurra, ez? Deskonfiantza, ja ez ez bakarizture bikotearekiko, ja iaiaz munduarekiko, ez? Ez badezu konfiatzen ume bat euki, e, eukitzeko aukeratu zuen pertsonaren gan, norengan konfiatuko duzu, ja.